hasieran neko akordio bai, esan hori, hasieran txantzak egiten eta gogoratzen az, ez dakit nor, baina gure kide bat bertan zegoela, egun berdinien, urrengo egunien, entzunde, berak esan da. Bueno, si entran, pues a mí que me entierren aquí. Holako lagun bat, kide bat barruan zegoela. Lehenengo orduek, lehenengo egun, holan, nahiko txantzak eta baina lehenengo egunetik, bigarren egunetik aurrera, ya, que si han salido los tanques a la calle, que ez dakiz zer badakin hor, eta gogoratzen az, grapoko arduradun bat, barruan zegoela, eurek grapokuek irrati bat zeukien, irrati klandestino bat kartzela, eta beren bitartez Sánchez Casazan, oso arduradun, grapoko arduradun, eta beren bitartez eta euren bitartez, eurek irratizien entzuta bien, eta ordue pasau eta gero, ya gentia apurra di atente ipini izan. Parece más serio de lo que tal, ez dakiz zer badakin hor, eta gero ja, lehenengo ordue pasaute, sensazio desberdin nabaritzen zen gure artien. Baina lehenengo egunetan hori txantzak eta, si vienen, ez dakiz zer, badakin hor, holakoek. Baina azken egunetan, lehenengo eguna pasau eta gero desberdin izan zen. Ja, jentie benetako gauzabaz izen zikela eta ez dakiz eta bakin hor eta aldatu izan apurrate egoeri. Ja kezka gehiago gin.